Jingle Kids. Kirola, trabanen lagunik onena. Kili, kili. Kendo, utzi. Isildu. Galanta, dotorea, ikusgarri alde guztietatik. Ea, zer egin behar dut gaur? Belarra pintatu, gris ikaratu, etxea eraberritu, Pantxoren dieta. Jingle egunkaria, Kirola izaki iletsuen lagunik onena. Hau ideia ona da. Kirola, iletsuen lagunik onena, oraintxe hasiko naiz. Janti eta kola! Orain arteko izan da, zein da hitza, aspergarria, gogotsuago aritu behar dut. Zaldira horiek. Korrika egiteko oinetakoak, badakit, korrika egingo dut, bai hori da. Mariani, kirola egitearen abantailak azaldu behar dizkiot. Lagunon batek hori egin behar du. Egunon, Marian. Egunon, Traban. Edo, arratsaldean. Niretzat arratsaldea, bazkaldu ondoren hasten da. Ondo dago hartu nahi duzuna. Zergatik ari zara korrika? Orain kirola egiten dudalako, zeuken egin bertzenuke. Ez hasi bazterrak nasten. Jaitsi hortik. Utzi hori! Esan dizut, kirola egiten hasi naiz eta zuk ere egin bertzenuke. Mila esker, Traban. Zergatik etzoaz. Joan nahi zenuen tokira. Hemendik urrun. Ez daukazu urdai azpikorik? Nola? Barkatu, opilak gozoagoak dira urdai azpikoarekin. Neuk hartuko du. Ezingo nire maira! Opil zaparra da. Zoaz hemendik! Gaztainak! Lertu egingo dira, neuk babestuko zaitut. Hori da, oso kolpea da. Larri bilikara, badaukazu edateko zerbait zukua freskagarria. Badirudi nire kirola aurkitu dudala. Eskerrak neuk babestu dudan, bestela batek jakin. Zertan ari zara hemen? Kaixo, Pantxo, garrantzizko zerekin batera nator. Bai, kaixo. Zu aur prodigioa zara? Bueno, bai. Esan, korrika egitea ona da guretzat? Bai, oso ona. Kirolak sendotu egiten gaitu. Begira, hemen azaltzen da. Non daude izarra? Zeruan! Kirola osasungarria da. Zuk zergatik ez duzu egiten? Gozokiak? Gogoa lantzen dudalako nik. Hori ere garrantzitsua da. Beti aurkitzen dituzu gozokiak! Beti eskotatzen dituzuta. Liburuak! Literatura, hiztegia, kimika, fizika, biologia, ipurdia! Traban ikara da! Trigonometria, hori da! Eutxi norbaitek, erori egingo naiz! Emangoa! Ospa! Bai, nahi duzunez. Liburu hauekin ere egin daiteke kirola. Batbi. Ez du inoiz ikasiko gozokiak eskutatzen. Batbi. Putza. Batbi. Batator! Kaixo,
Kaixo, Nikola. Gauza interesgarriren bat? Kaixo. Oh, begira zenbat gauza denak ikusgarriak. Zer da hori? Hori, ez da ezer. Ez da ezer. Ez dela ezer, ea, utz ikusten. Ez, Tira. traban, zua zemendik. Ez. Oso prototipo garrantzitsua da. Modelo molekularra. Mesedez. Ondo da, baina ez duzu ezer ukitu behar. Ez, hitz ematen dizut. Ikusgarria. Honek dena aldatuko du. Gingelerri berria eta hobea. Inoiz izan den diseinurik ergonomikoena. Erraz muntatzekoa. Luzaro irauteko pentsatua. Eta batez ere egitura integratu. Ez, mesedez. Arazo hau oraintxe konponduko du! Ez jaurti hori! Betiko! Egin korrika! Honena da estres arintzeko! Nire asmakaria erabiltzeko. Beste modu bat. Antzerki bikaina izango da. Printzia eta printzesa. Ez da, fin? Lastima arriskuan dagoen dama xarmantik ez izatea. Badaukazu erroli korrikalari batentzat? Norentzat? Bai, badakit! Zaldunaz karra izango naiz protagonista! Kolore horrek ez dizu bat ere ondo ematen. Ez, neuk erakutsiko dizut, ikusiko duzu nola egin behar den. Izan, ala ez Traban, izan! Hau ondamendia kontuz! Lagundu! Gogotsu egia salbatuko zaitut, eta zu? Salbatu zeuk, nik joan egin behar du! Antzerki askoz interesgarriagoa da honela. Jaitsi mendik, mesedez! Banoa! Gracie! Hartu zaitut! Bai! Badaukagu arriskuan dagoen dama xarmanta. Kaina! Bai, badaukagu. Katalin! Zer? Ez duzu korrika egin nahi? Ez daukat astirik txorakerietarako. Baina kirolaren garrantzia aipatu duzu egunkarian. Bai, neu izan naiz artikulu bat behar nuen eta, bueno, kirolaz idaztea pentsatu dut. Lur jota utzi nauzu, nik zugan sinetxi dut. Orain zer, den alferrik, entrenamendu gogorra, izerdiak, iarretako mina, oinetako babak. Ez duzu lertu. Kirola garrantzitsua da, baina nik ez daukat astirik. Idatzi egin behar dut etengabe. Inuzente galanta naiz, wow! Ez ukitu ez terror barruan! Zer naiz, egunkaria kutsa, zer naiz! Txori malu aldar hori, begira zer egin duzun! Mesedez! Ez, nire rotatiba maitea ez! Ez kaskatu! Trabatzen ari naiz! Joan astiro, bestela ezingo zaitutan batera! Gorde pastel zati bat! Ez jarraitu niri! El lugar. Barkatu amaitu da kirolan niretzat hitz ematen dizuet, kirol gehiagorik ez. Zer diozu, kirola mundiala da. Bai. Oso atsegina eta oso noblea. Eta batez ere artistikoa. Benetan? Naiz eta beti dagoen min hartzeko arriskua. Nienako pozik, prototipoa zeharo ondatu dit. Oh, tira. Trabanek erakutsi digu kirola jostagarria dela. Hala da, hori egin dut. Lagunak, Traban gure entrenatzailea izan daitekela uste dut. Pantxoa dizkide arrazoi duzu. Kirol berria asmatu dut gainera. Bai, zer da? Zuek trebatzen ibili naizenean. Это что, работает?
А теперь смотрите во второй серии. Только Jingle Kids. Bizkartzaina. Trabanen udako bizilekua. Egunero gertatzen dira mirariak gure inguruan. Herri honetan ez dago aspertzeko astirik. Lagundu! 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 Bueno. Pancho! Askatu mesedez! Mesedez! Tira, lasai. Ez tiratu arpetik! Pancho, salbatu egin nauzu! Eroia zara! Orain bizia sordizu! Tira, ez egin dramarik. Ez da drama! Nire bizia zure eskuetan egonda! Askatu egin nauzu amakatik! Hemendik aurrera arazoren bat duzunean, nian egongo naizu salbatzeko atizkidea! Eskerrik asko, baina hemen ez dago bat ere arriskurik. Bai horixe, aurkituko dut salbatzeko aukeraren bat! Bueno, orduan, joan naiteke orain? Bai, zoaz, ez izan ezeren beldur, hemendik aurrera biak bat gara, Pancho eta Traban, elkarrekin garaiezinak gara! Arrituta utzi zaitut? Zer da hau guztia? Eraikitzen ari gara, nola da izena, defentsa sistema gotortua. Alarma jarri dugu, zuloa egiten ari gara, eta txarrantxadun esiarekin inguratuko dugu dena. Hauek dira planoak. Ona! Burutik zaude. Ez da nahikoa, zuzen zaude, Pancho, 100 1000. Sendotu egin behar dugu defentsa. Txapurrek harriko dugu zeintzeko. Ez hartza, hartzuri karagarri bat. Herrian ez daukagu hartzuririk. Hori ikusiko dugu, Pancho. Burutik dago. Baina zaude, gero esan diot. Herrian ez daukagu hartzuririk. Zer erantzun dizu? Zirkinik ere, zu lasai, Pancho. Kontrolpean daukat dena. Baina Traban... Zertan ari zara? Jaso eskuak! Ez dut nahi. Utzi bakean. Eta zoaz hemendik. Kuku, hemen nago! Utzi, neure motxila da! Traban, zertan ari zara? Bizia salbatuko dizutzuk niri bezala. Hori ez da nirea, norbaitek azuko zuen. Zergatik zatoz nire aurka? Arriskuan jarri duzulako nire babestua! Babestua? Zer da orain? Tira, goma, konfiskatu egin behar dizut estelako edo badelako... Badelako zer? Arma bat! Pancho, zer izan da hori? Susmorik ere ez. Baina arazoak izango ditut. Egin berria. Hartu nahi duzun beste. Mil esker, Marian. Zela saitasuna. Gaur ez dakit zer jasoko zaidan urrenko. Geldi, probatu egin behar dut lehenengo. Neuretzat zen! Zer da guztia? Ea saltzerik dudan. Hiletxu honek. Noi, babestu egin behar nahuel erabaki du. Jakina, Trabanen obsesioak. Ez da polita. Badaukazu ezer edateko? Pastelak ez dizu eraginik egin oraindik? Zergatik diozuea eraginik egin didan, Pastela pozoituta zegoelako. Pozoituta, zer gertatuko zait? Nola jakingo dut ba? Orain arte inork ez du pastel pozoiturik jan. Eskerrik asko, Marian. Edertu ikaratu duzu horrengoan. Nik Traban terapia deitzen diot. Oso eraginkorra da, baina ez du luzaro irauten. Arratsaldeon, Non dago zure bizkartzaina, Pancho? Hemen dago! Oie,
Kaixo, Pantxo! Nikola, zertan zabiltza? Utzi bakean, ez etorri nigana! Pantxo? Katalin! Ah! Katalin! Pantxo! Barkatu, presak arabil! Ara, zer da hau guztia? Traban! Utzi irteten neure etxea da! Pantxo, zergatik dago hemen? Pantxo! Pantxo, utzi sartzen! Handi! Joan! Bai, ospa, Pantxo asteazkenetan hartzen ditu bisitak. Hau margolan atela diozu, mesedez. Traban terapia! Hori da! Traban terapia! Lagundu! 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 Ai, ene. Lagundu! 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 Pantxo de Karida! Pantxo, ezin zaitezke bakarrik jaitsi. Zergatik zaude hemen? Ezin naiteke jaitsi. Nire bizkartzain zintzoak hemendik jaisten laguntzea nahi dut. Ederto, egin salto, baina kontu, zeo... Ai, zangoan min hartu dut. Zeuk eramango nauzu? Joan azkarrago gaurko salto nahi nuke. Orain beste zangoan hartu dut Ba ez min. begiratu niri, ez da pentsatu ere, ez zaitut gehiago babestuko, kito, kokoterainonago amaitu da. Orduan orain, abandonatu ekingo nauzu. Nik ez zaitut abandona dena delakoa. Zure errua da, ez dakizu mugak non dauden. Nekagarria zara, aprobetxategia eta lotxakabea amaitu dugu, zeuretzat hartzuria. Ondo irten da. Pantxo, bagoaz! Pantxo, eutzi! Ai! Lasai lagunak. Nire bizkartzaina joan da azkenean. Orain salbunago. Eta hartza, non dago hartza? Hartz zuria oraindik lodako. Ez da lan erraza ez. Hemengo ume bat zaitzea! Lagundu! Ну что опять? Сколько раз говорил, не отвлекайте Творца, когда его посетило вдохновение. Денек. Ой, я хотел сказать, добро пожаловать в мою мастерскую. Jingle Kids. Hirugarren solairua! Etxe txikiak iraganeko aztarnak dira. Solairu bakar bat. Ez dauka zentzurik horrela eraikitzen jarraitzeak. Bai, hori bai. Bai, jakina. Ez oraindik goiz da metropolia izango dela esateko. Baina Jingle herria zerurantz haziko da. Prototipoa prest daukat dagoeneko. Ez dut osperik nahi, baina apalik onartuko dut ala behar bada. Hastea da garrantzizkoena. Etxe horratzak. Eta horixe egingo dut tain zuzen ere. Ez, hori nik egingo dudana da. Nikolaren zama arein du.
mesedez! Kaixo, Handi. Kaixo. Zer nahi duzu, Traban? Bai, neuk uste nuena. Zer esan nahi duzu? Itzekiteran natorra! Edertasunari buruz, zer da hori? Handitasuna eskultura egina! Ez izan arroputza, eskultura kaskarra da, oso arrunta. Baina, zuk zer dakizu? Gauzo beak egin ditzakezu, begiratu gorago, eraiki 2. solairua. Zertareko? Benetan diostazu, Ez altzara sortzailea, artista. Musa guztien eta fortunaren lagunkutuna, esan. Jakina, maisu margolaria naiz. Zu bezalako norbaitek espazio egokia behar du sortzeko eta arte modernori bidea emateko. Begira, zer deritzozu? Eta beste honi? Hauxe da arterik modernoena. Ez, etxe horratzak dira modernoena. Etxe horratzak? Pentsa, egunkari guztien azaletan, 2. solairua lehenengoz Jingle herrian, anti-artista handiak eraikia lagun izanik bere langile burua, ez bere langile buru nagusia, Traban! Honela hobeto geratuko litzateke. Handiren lehen urratsa zerurantz. Trabanekin! Tira, berdin dio, horiek txikikeriak dira. Zuk ekarri tresna batzuk, Artaburu. Eta nik bitartean, inspirazioa bilatuko dut. Langile buru! Esan dizut txikikeria. Planoak gogaikarriak dira. Ez ditut ulertzen. Ekarri ditu tresnak! Primeran, improvisatu egingo dugu. Ikuspegi erradikalegia hartu dugu agian. Benetako artean ez dago erdibiderik. Handi, dena ondo hemendik? Egunero gertatzen dira mirariak gure inguruan, Zer jaso da hemen? Andereño, zertarra dator zalaparta guztia, Esaidazu zertan ari zaren hemen. Handi! Ez kezkatu, Marian, planen arabera doa dena. Eta ze plan dira horiek zehazti? Bueno, Eraikuntza plana Andereño maitea, teilatua arazorik gabe kendu diogu, eta eraikinaren zama eusteko elementuek ez dute baterik kalterik jasan. Nik badakit ze elementuk jasango duen kaltea lelokeriak esateagatik. Ondo kontrolaturik dago dena, Marian. 2. solairua eraikiko dugu. Artista naiz, arkitekto handia. Eta hau nire artaburu nagusia da, Traban. Langile burua ez, artaburua. Txikikeria. 2. solairua zerterako, 2. ere ez daukazunean. Zertako diozu? 1000 arrazoi dauzkat. Txoriak hurbilago egoteko, aire garbia arnasteko, zatostira, ikuspegia zoragarria da. Erakutsi egingo dizut. Eta nola igo nahi duzu aragoraino? Laster eskailerak iribila izango dugu hemen. Eskailera zeruraino. Baina oraingoz, eskailera hau daukagu. Begira.
Zoragarria da. Esan dizut, ezta? Baina zer egingo duzu ekaitza datorrenean? Bueno, zure etxean hartuko gaituzu, ez da, Marian? Ni ere etxetik urrun nago orain, busti egingo naiz. Ez horixe, ez duzu nire etxea ondatuko. Eskailera zeruraino! Andi, ze begirakune da hori? Andi, ja! Traban! Itzulin nire telatua! Gustuko duzuen nire etxea? Nik nahiago dut solairu bakar bat baina telatu. Baina, nik enuen! Lasai, txantxazen. Ba ez egin txantxarik, Marian. Orain, etxegabeko artista naiz. Artistak sufritu egin behar du. Ez ikaratu, dena konponduko da. Begira, eguzkia irten da. Ara, itzenuke hain konfiantza itxua izan behar zure hartaburuarengan. Langile burua! Gainera nire lan amaitu du, telatuak enduta dago eta bestelako lanik ez dugu adostu. Zer diozu? Zeuk proposatu didazu 3. solairua eraikitzea. Bazterna asle bihurria. Zer? Zure inspirazioa bilatu nahi zenuen bai ala ez, eta orain trabanen narrua. Hor daukazu, nien naiz sortzailea, suntsitzailea naiz. Zaude, horrek badu alako jartzun berritzaile bat. Suntsitzailea! Ai, sormena berriro. Eta zu, traban, kalera, ez zaitut behar. Horrek ez du ezer konponduko. Berdin dio, Nikolari deituko diogu laguntzeko. Zuek dauzkazuen nire planoak beraz. Ez dut galdetuko nola heldu diren ona. Ba egia esan, neure errua izan da. Barkatuko didazu? Inola ere ez. Andi! Ondo dago, barkatu neure errua ere izan da. Nikola, konpondezakezu hau? Orain ez daukat etxerik eta inspirazioa bapatean agertzen da. Bat, zerbait egiten hasi aurretik lana ondo ezagutu behar duzu. 2, ez duzu ezer erdizka utzi behar. Eta 3. Tira, hartu zuen gauzak eta etorri nirekin. Gozokiek jatea ez dut inoiz erdizka uzen. Nikola, izan naiteke zure langile burua? Ez. Eta zure hartaburua? Bueno, baina ez ukitu ezer. Traban! Ух ты! Вот это техника! Раз, раз! Бедокур, ничего тут не трогай. Как же я, интересно, тебе интервью давать буду, Молча. А что за пирог у нас получился? Смотрите в 4-й серии Джингликов. Бедокур! Jingle Kids. Traban sukaldaria. Kaixo, Marian, usai gozoa dago hemen. Jateko zerbait behar dut, badaukazu ezer? Gozokiren bat? Zer gertatzen zaizu? Zerbait darabil buruan eta buelta asko eman behar dizkiot, premiazkoa da eta Pantxok esan zuen. Zaude, zer esan zuen? Abai, gozokiren bat jan ondoren asko zobeto pentsatzen dugula. Ai. Eta zer da buruan darabilzun hori? Zertzen hori? Arraina marinatzeko saltza, baina oraindik ez dago prest. Eta ez dizut esan probatzeko, ez dut nahi hemen bazterrak nahasterik. Eta bazterrak nahastuko banitu zer? Orduan hau erabili beharko nuke.
Ondo dago, ulertu dut. Hemen daukazu bihurrialakoa. Mil esker oso atsegina. Txokolate apur bat ematen badidazu, erdiban egingo dut zurekin. Baina ematen espadizut. Ez dugu jango. Jakina, bueno, zergatik zaude kezkatuta. Gaur zer egin hausnartu behar dudalako. Aspertuta nago. Ba, bilatu zer eginen bat, lan egiten dudanean naiz aspertzen. Bai, ideia bikaina. Sukaldean lagunduko dizut. Begira zer egin duzun. Lagundu beharrean beti arazoak sortzen. Zoragarria. Elurrari duela dirudi. Zoragarria da? Agertzen zaren tokian arazoak sortzen dituzu. Opila ematen duzu dena irinez estalita. Hori da, bai, opila naiz, opilan deiztuna. Eta zer egingo dugun esango dizut. Zer nazazu oskailuan. Eta norbait datorrenean esan, zer ote daukat oskailuan. Irekiatea eta honen eutengo naiz. Oskailuan sartzen bazaitu tango gauza guztiak jango dituzu. Ez, hitz ematen dizut. Gainera ezingo nuke dena jan. No? Ez gutxi etxi zeure burua. Txikia zara baina izugarri jatuna. Zure sabela ondorik gabeko zuloa da. Baina zaude. Agian ez da ideia txarra. Diotenez holtzak buru argitzen laguntzen du. Naiz eta izaki batzuen buru argitzen saiatze alferrik izan. Ez dago ezer argitzeko. Kaixo, Marian! Kaixo, Katalin! Zer da hori? Baina, hone bada bizirik dago, horregarria! Trabanek esan dit oskailuan egon nahi duela, eta nipozik sukaldea txukuntzeko aukera izan dudalako. Karamelua zela iruditu zait, baina ziapea zen. Nork usten du ziapea oskailuan? Iletxu batek ardezakeen tokian. Badakizu ziape hori zemina den? Ba ez hartu ezer baimenik eskatu gabe. Karamelua? Ziapea? Baina aztu zaizu gaur argazki saioa eta elkarrizketa daukagula? Biharko egunkarian agertuko da Marian Jingelerriko sukaldaririk onena. Baina pastela egiten hasi naiz. Pastela egitea erraza da. Edo nork egin dezake pastela. Nik neuk adibidez. Berak adibidez. Tira etorri behar duzu, mesedez. Bueno, ondo dago. Gazta eta tipula pastela egin dezakezu. Tori errezeta. Eta ez ondatu ezer. Ez dut ezer ondatuko. Ezagutzen nauzu. Hain zuzen ere horregatik. Sukaldaria naiz, sukaldari baixua, sukaldeko erregea, ontzien jauna zartaginen markesa, traban sukaldari handiena, lehen urratxa, masa egitea, erraza. Erraza, ez itxutu, askatu, hori nahi duzu beraz, ba hor daukazu, ja! Izan ere sukaldeko lana lanko gorra da. Haikene! Neuke bako dizut zuripanoa! Sukaldeko lana oso komplikatua da. Mariani utzi beharko diot. Nik ondoen egiten dudana egiten jarraituko dut. Grabatzen! Baina nondik hasi ere ez dakit. Gure irakurleek jakin nahi dituzte sukaldari baten urrezko arauak. Bueno, sukaldari batek adi eta erne egon behar du beti. Kaixo, Marian! Zer? Zu etzara, Marian. Haren tokia hartu dute pastela egiteko. Pastela egiten dakizu? Marianek sukaldearen ardura utzi dit, beraz bai badakit. Itzel! Eta ze pastel mota egiten ari zara? Ez da nabaria? Haragi pastela, gustukoen dudana. Badut laguntzerik? Marianek neukan baino ez du konfiantza. Ondo da, lagundu nahi baduzu, marmelada ondo dagoen probatu nahi dut. Sukaldari batek ez du ahaztu behar, gauzak neurriz pixkatxo bat aski izaten da. Sukaldariak ez du itota ibili behar. Lasai egon behar du, gehiagikerian erorik gabe.
zer deritzozu? Itxura ona du, nire aholkuen laguntzaz, sukaldari ona izango zara. Orain labean sartuko dugu. Ez, orain ez dut laguntzarik behar, joan zaitezke. Itzuli ordu bete barru, agur. Baina nik bertatu egin nahi dut. Marian, non dago Marian? Katalinekin elkarrizketan neu utzi nau pastela egiten lagundu nahi duzu. Bai horixe. Errezeta mailan daukazu. Garrantzizkoa da osagaiak ondo txikitzea. Luzaro praktikatzeak ematen duen trebezia behar da. Asa fin mozteko edo azenarioa ondo txikitzeko. Sukaldeak beti egon behar du garbi baino garbiako. Eta txukuntasunak izan behar du nagusi. Osagaiak ondo aukeratzea ere garrantzitsua da. Eta azken gauza bat, goi mailako sukaldaritzak osasungarria izan behar du. Azukrea eta txokolatea beti neurriz. Benetako sukaldariak hori guztia kontuan hartzen du. Orain gure laguntxoa labean sartuko dugu. Labean ez da erreko jango dugu gozeak entzeko. Amaitu dugu jada? Eta moztu. Eskerrik asko, Marian. Itzel, joan egin behar dut eta. Bai, susmo txarra izan dut bapatean. Pastela. Ze modu zote dago nire pastela. Pastela eginda dago, trabanek bete du agindutakoa. Zer sartu duzue pastelean? Haragia. Ez, sagarrak sartu ditugu. Eta azak, eta zenarioak. Txokolatea. Hori dena sartu duzue? Bai ba, zergatik egin lau pastel denak batean egin badaitezke traban sukaldariaren errezeta berezia. Nork probatu nahi du, denok batera ez. Orain txeko goratu dut, premiazko egiteko bat daukat. Eta niri zerra elektrikoa itzaltzea aztu zait, bani, nien aizko ze, orain ez. Bueno, inor gozez, badaukat astia beste pastel bat egiteko, nork lagunduko dit? Neu! Sukaldari bikaina naiz! Gozoa! Zen azka! Marian, seria merezidut nire lanagatik, ez da ala? Zuk badaukazu jada, zure saria. Eskerrak trabanek bere errezeta sekretuak dauzkan. Gozeak egongo gara, baina aspertu ez gara aspertuko. Alaxe da! Nork itzali du argia? Eta zuk sukaldaria zarela diozu? Теперь сделаю погорячее, чтоб испекся побыстрее. Е-е-е-е. Панкрат, ой, с тобой все в порядке? Бедокур, ты! Я... Все! Скоро на Джингл-Сити опустится ужас и паника! Бедокур, ну опять ты все портишь. Jingle Kids. Gaizkile bila!
Luzaro egon naiz etxe barruan sartuta. Haue bai sortea. Piztia berdearen aserrea. Txikle doktorea. Zer dugu? Ze modu zure abenturazko literaturaren astea. Zugabe aspertuta egon naiz, benetan. Bai? Uste nuen ez zinela inoiz aspertzen. Ba egia esan, lur jota egon gara denok. Begira bi horiei. Hei, itzuli zara! Oi! Eta begira honi. Kaixo, Pantxo, aspaldiko! Eta hori izugarri poztuko da. Bikain geratu da. Adiskide, etorri nire erakusketara, ez ahaztu! Han izango naiz, lasai. Herri honetan ongile aspergarriak dira denak. Etorri nire erakusketara, ez ahaztu, bla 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 bla. Horrek ez zaitu aspertzen. Kaixo, Pantxo, etorri pastela jatera nahi duzunean. Masustazkoa? Zaude. Joan eta ostu pastela Mariani barregarria izango da. Ostu? Eskatu eskero eman egingo dit. Marian, eman pastel zati bat, mesedez. Bizitzamen aspergarria da. Ez da liburuetan bezalakoa. Baina zergatik izan behar du horrelakoa. Neukaterako ditut asperralditik. Nikola! Eraiki dezakezu robot gaizto bat? Benetako robot gaiztoa! Hondamendia erakiteko gauza! Txantxa zen, baina eraiki dezakezu? Saiatuko naiz, baina orain ezin dut. Laguntza robota eraikitzen ari naiz. Garrantzitsuagoa da. Bai, jakina, ulertu dut. Neukekin beharko dut dena beti bezala. Heldu da ordua azkenean, Pantxokerria aldatzeko ez ustean, lagunak ikaratzera ordoa aldean duela bere, lupadun kaskoa. Egin da! Ikaratu, badator Jingle Herrikoren goizkilea! Pantxo beltza! Ez, denek jakinko duten neu naizela. Bi beltza, bikaina! Oi! Lapurreta misteriotsua! Astuna da, goizkila izatea! Zama astuna! Gainera, zuku makina ikaragarri astuna da. Gaiztakeria handia izan da, ikaragarria! Zuku makina ostea ez da txantxa? Ez zuten ostu, norbaitek nire etxeko ate hurrean utzi zuen. Mesede handia egin zidan, baina ez du agertu nahi. Nik uste dut badakidala norden. Nor? Printzesa armagarria nire heroia. Ba nik uste dut, fin izan zela. Hor dator, kaixo, heroia! Plan maltzurrako asmatu behar dut, nola edo ala! Badakit! Ez. Bueno, gero dena konponduko dut noski, baina lehenengo iskanbila sortuko dut. Istilua zirrara! Shhh! Nire oparia herriarentzat. Min hartu dut.
Nire plan maltzurraren bigarren atala gauza eder bat ondatu. Pintura. Honek balioko dit. Tatsan! Ikusi alduzue hau. Zoragarria da. Koloreen kombinazio hau. Artea biluz-biluzik. Ez dakit hau nork egin duen, baina lehiakide gogorra daukat artearen munduan. Ze? Nor da beltzez jantzitako eroia? Amaitu da! Askatu egin behar dut nire genio maltzurra. Plan maltzurraren 3. atala. Ikara, izua, apokalipsia! Ulertuko duzue azkenean, eta ikuspegia aldatu. Agertoki hau guztia zuen begien aurrean. Bueno, ikusiko duzue. Ea norden orain eroi misteriotxua. Tira, orain bai. Jepale! Tatsan! Hemen zaude! Heroi misteriotxua berriro etorri da Bart. Begira, Loren jaialdia duela 2 aste izan zen, eta gertokia oraindik kendu gabe zegoen. Plaza guztia betetzen zuen, eta... Zer! Baina, Pantxo! Zergatik zaude zintzilik? Eta horrela jantzita, Zaitut ezagutzen, zoaz! Zer gertatu da? Zuzara beltzez jantzitako eroia. Ez nien naiz eroia. Lagunak! Eroi ez ezagun aurkitu dut! Baina ez asmatu norden! Pantxo da! Pantxo, demasa izan da! Pantxo, zergatik ez diguzu ezer esan? Nien naizelako eroia! Gaizkila naiz! Esklusiba daukat! Irribarre! Argazkirik ez mesedez! Zer bultzatu zaitu eroia izatera? Zer egin horretan jarraitzeko asmoa daukazu? Nik... Lagun, liburutegiko sagua zinela uste nuen, baina artearen ikuspegi berezia ere baduzula ohartu naiz. Egin dezagun erakusketa elkarrekin, Traban! Nahikoa da, nien naiz eroia! Izatez gaizkilea izan nahi nuen! Abentura apur bat ekarri nahi nuen herrira. Baina ez dute zer lortu. Hori ez da egia. Hau guztia zirraragarria izan da. Eta enigmatikoa. Zenbat buelta eman diodan buruari zuku makina nork ekarriote zidan asmatu ezinik. Benetan? Bai, jakina! Nire esian egin zenuen improvisazioa bikaina izan zen. Benetako maixulana! Bueno, horrela bada, jarraitu egingo dut. Ez geldi! Neu naiz Jingle herrian gertatzen diren abenturen arduraduna. Gainerako gaizkileek oporrak dauzkate. Внимание, срочное сообщение! Слово нашему специальному корреспонденту Бедокуру. Прием, коллега! Я веду прямой репортаж прямо от дома Вани. Ай, что это? Бедокур? Это сенсация!
дальнейшем развитии событий вы узнаете совсем скоро. Не переключайтесь. Jingle Kids. Robot basatia. Katalin! Ireki! Katalin! Badakit hor zaudela. Ez nago hemen. Atea inork irekitzen ez badu, ez dago inor etxean. Ez egin umekeriarik. Katalin! Zerbaiten beldur zara? Ai, oiene. Katalin? Bai, banekien nik. Etzen eukan zure tailerra txukuntzeko asmorik. Baneukan asmoa, baina... Itzeman zenidan, eta begira, hazen aspila. Azkenean gaixotu egingo zara. Zergatik gertatu da? Lehen ez zinen horren narrasa. Bapatean gertatu da, oharkabean, ez dut izan garbiketa egiteko astirik. Eta orain ez dakit, nondik hasi behar dudan ere. Begira, Katalin, hauxe da tratua. Zuk zure tailerra txukundu arte, nien naiz etorriko zu ikustera. Baina... Neurri gogorrak hartzeko ordua da. Ara, atzoko ondorioak dira, ez da? Horrelako zerbait. Mila hiletxuk ere lukete hau txukunduko urte betean. Ideia bat izan dut, badaukazu pastel handi bat, goxoki batzu? Zertarako nahi dituzu? Eta esan gora trabant galan dotore eta xelebrea. Haze zorte hona arekin egotea. Bueno, zein da zure ideia? Esan egin behar duzu. Gora traban galan dotore... Ez dut besteriko goratzen. Ondo dago, esantzat emango dugu, etorri. Zeri begira dizara? Hartu, ikusi zuk zeuk. Zapata garbiketa aktibatuta. Zapata garbiketa burututa. Paketatzea aktibatuta. Paketatzea burututa. Super garbiketa aktibatuta. Bai! Bai, bai, bai! Zoragarria! Ez. Nikola, tira, nikitxo, Mercedes! Ez. Ulertzazu, inork baino gehiago behar dut. Kanpoan egon behar dut egun osoan albisteak aurkitzeko, ez daukat garbitzeko astirik. Albistea idatziko dut zutaz. Zure argazkia zalean agertuko da. Bikaina izango da. Ea begirada zorrotz hori berriro? Bai, hori da. Titulua izango da aurrerapenari aurrez aurre begira. Ona izango da, Ez. Bueno, bai, ona izango da, baina ez dizut robota utziko. Ez etorri erreguka. Prototipoa baino ez da. Bere superadimena aktibatuko bazenu, ez dakigu zer jasoko litzateke. Nikola! Zer nahi duzu? Marianen labea da, leherrekingo du eta zu hemen ez errekin gabe Marianek arazo larriak dituen bitartean zoaz, azkar! Bai, joan egin behar dut. Agur! Ondo irten da! Eraman egingo dugu, ordu beterako edo... Etetetet, utzi egin digu, horixe da egia, utzi egin digu. Nekien norbaiti robota lapurtzea, honen nekagarria zen. Norbaitek ez du vitaminarik hartu aspaldian. Jaitsi eta lagundu. Laguntzen ari naiz, ikusiko duzu tailerra zein garbi geratuko den. Taka! Super garbiketa aktibatuta. Aurrera! Lasai! Lasai! Kontuz! Bora, gaur lehenengo zitzeko beteratu naiz. Zer gingo zenuke nik gabe, Nork ekarriko zizun? Iso norbait dator! Norzo! Katalin, gaizki jokatu dut. Etzintudan mehatxatu behar. Lagunek batekin behar dute elkarri laguntzeko. Fin ere laster etorriko da. Nikola ez dugu aurkitu ordea. Etor zaitezke pixkatxo bat geroago?
geroago? Bai, ordu erdi geroago edo bihar bestela. Tira, ez izan lotxatia, hemen batean garbituko dugu. Hene bat da. Nola garbitu duzu? Baina, Marian, hau alda Katalinito beharrean zeukan naspila ikaragarria. Ez dute zer ulertzen. Supergarbiketa burututa. Zaude, zer izan da hori? Ez da zer izan. Ba, nik zerbait entzun dut. Bueno, neu izan naiz. Nire tripa horroak izan dira. Gaur ez dut gozaldu eta... Marian, zaude! Arrano pola. Ez. Nikolak eraiki du azkenean beraz! Buah, ikusgarria! Nola lortu duzu robota? Neu izan naiz, Bueno, egia esan, hau, Sukaldean ere moldatzen da? Edozen gauza egin dezake. Superlore landaketa aktibatuta. Nikola benetako genioa da. Robotonek gauza miragarriak egiten ditu. Baina ezin diot elkarrizketarik egin lastima. Egin elkarrizketa neuri mesedez. Superlore landaketa burututa. Zein zer egin emango diogu orain. Kendu embarazutik traban. Bosta xola niri txatar multzorrek. Marian, jandezaket marrubi marmelada? Bai, zoaz, jan nahi duzuna. Begira, hau sukaldaritza aktibatzeko izango da. Pantxo, teleskopio horrekin jolastera jo nahi du. Bai, ondo dago, zoaz. Botoi hau zertarako tera. Superradimen aktibatzeko. Nikolak ez ukitzeko esan du. Zergatik ez? Hori ba, zergatik ez zapaldezagon. Superradimena aktibatuta azkenean, orain robotak nahi dituen aginduak bakarrik beteko ditu. Ez dakit nik superradimen hau gustatuko zaidan. Garbiketa, iletsua, garbitu. Utzi bakean! Oztopoa, trabatik kendu. Iletsua garbituta, hasi zentrifugatua. Zer jakintxua, Pantxo, zer egingo dugu? Ospa! Itxano, enauzue gauzak zuntzitzen ikusi. Bazkaria prestatu. Zuritu. Zatitu. Garbitu. Egosi. Bazkaria prest. Jan. Gozatu bazkariaz. Azen azka! Nik ez dut hori jango. Katalin, nola itzaltzen da? Zeuzara taldeko jakintxua. Garbiketa egiten laguntzeko deitu didate eta orain denak desagertu. Hara, traban! Zergatik zaude hor zintzilik? Atxeden hartzen nago. Ez zaitut nekaraziko orduan. Jaitxin ezazu hemendik, nora zoaz? Atxeden hartzen ez zaude ba? Eta esango banizu gure herrian robotero bat dabilela, sinetxiko zenuke? Zer jazo da hemen? Grace izan da! Iletxua ez du zaizu! Lagundu mesede! Non zaude txatar multzoa! Manoa, Gracie! Iletsua garbitu. Berriro ez dut beste garbialdi bat jasango. Txatar multzo, utzi nire laguna! Hor daukazu! Egin irribarre kamerari hori da! Prentsa librea! Hor daukazu! Jatera. Azalduko dituzu ezer jazoten? Esan dizuet, prototipoa baino ez da... Nola jakin behar genuen zuk prototipoa zeniona robotero bat zela. Ia herri osoa suntxitu du eta... Bueno, hasteko,
Zeuek erabaki duzue roboteroa Nikolaren etxetik kostea. Astiro, unetxo bat. Ez aldaki inor kostea gauza bat dela eta eskatuta hartzea beste bat? Eta zer gehiago? Zer gehiago? Lanari ekin behar diogula. Eguzkia goian dago, badugu hastia. Robotak hemen batean egingo luke hau dena. Nik uste dut oraingo zegokiagoa dela lana geuk egitea. Superradimena aktibatuta. Anta! Так, надо порепетировать. Фрося, Фрося. Да, Федюня. На что ты готова пойти ради нашей дружбы? На все, Федюня, на все. Ну, вроде пока нормально. Фрося, оно само сгорело, Фрось. Ну все, тебе конец. Jingle Kids. Printzesaren soinekoa! Itxaron, bai, hori da, orduan nik irten eta esan behar dut. Itxaron, zer esan behar dut? Utzi hori gerorako! Talentu lehiaketa. Irten egin behar dut eta... Jaun Andreak ongi etorri! Har dezagun txalo bero batekin gure sukaldeko erregina! Nor? Marian! Sua piztuta dago? Zartagina prest? Etititu! Tak, buztana! Graban! Agertokia ondatu diguzu! Bigarrenez! Nahikoa da! Bihar izango dugu lehiaketa, eta zu bazterrak nahasten ari zara besteok lanean gabiltzan bitartean entzun! Grace, mesedez. Ez esan dut. Baina begira, elkarrentzat eginak daude. Ez! Eta ez hurbildu. Hau goi mailako jantzigintza da. Eta orain, txalo bero bat! Gure gerrari zangarra hartzeko! Fin izukaitza! Aupa! Baina lehiaketan soinekoa zeuk jantziko duzu, ez manikiak. Eta nik orain ezinbestean behar dut manikia. Begira! Eraso egingo diot. Nimbi, tamba! Kontraerasoari eutxiko diot. Eta orduan nik, horra! Zoragarria! Bizirik dagoela iruditu zait! Nikolak eta biok prestatu genuen atzo. Zer diozu? Utziko didazu manikia? Mesedez. Ondo dago. Orain, gure gerrari zangarra! Fin izukaitza! Aurrera! Nire soinekoa! Mil esker! Nire soinekoa! Soinekoa! Izan kontualdia fin! Goi mailako jantzigintza da! Mesedez, nik hori baino beto egingo nuke! Ja! Horixe izango duten nire etxaiek! Ez dukitu hori! Nire ibiltokiko klasikoa, nire soinekoa, nire erakusketa! Traban, fin, zuek izan zarete! Grace! Traban! Grace! Grace! Bili, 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 bili. Grace! Grace, zer gertatu zaizu? Zuk zer uste duzu, bozez saltoka dago! Ufa, eskerrak, keskatzen hasita nengoen. Poste naiz ondo zaudelako. Itxaron, enagondo. Zehar ondatu da. Nire erakusketa, printzesaren soineko polita. Printzesa, ze xola du horrek?
Horrelako mila soineko egin ditzakezu. Baina lehiaketa bihar da! Eta ezin duzu beste batekin? Inola ere ez? Ez dago aukera txikitxo bat berria egiteko? Bueno, orduan geratu hemen negarrez, ez zaitut nekaraziko. Bai! Arrazoi duzu. Negar egite alferrik Hori dut. da. Ekintzarako ordua da. Guazen! Kontuz, horri lotuta nago. Soineko bereziaren zato jal berezia behar dut. Ez, hau ere ez dit batek ere balio! Bueno, milika xamarra zara, benetan. Buruko mina, itxutu egin naiz. Ikusten dut, orain ez, orain bai, orain ez, orain bai. Dena ondatu duzu berriro! Ez, begira, hau oial zoragarria da, zeuk behar duzun hain zuzen. Benetan? Pentsatu, zertarako pentsatu. Nik ez dut ezer pentsatzen. Egiten dut. Txiki-txaka, txiki-txaka, txiki-txaka. Zure printzesaren soineko berria ez didazu eskertu behar. Ondatu egin duzu. Zuri ez dizute irakatsi bi aldiz neurtu behar dela gero behin bakarrik mozteko? Neurtu eta moztu eta neurtu nahastu egiten ditut, baina berehala konpontuko dut. Ez horixe, oraingoan neuk moztuko dut. Eta zu? Ez, itxaron, ez begiratu niri horrela. Amonak horrelaxe begiratzen zidan lanen bat egitea nahi zuenean. Zer egin behar dut orduan? Ez errez. Hori egin dezaket, profesionala nauzu. Manikia izango zara. Egon galdi, zirkinik ere. Behar beste gozok izango aldituzu. Grace, benetan, ez dut inoiz ikusi soineko bat hain azkar erretzen. Ez, hori ez da orkesteko modurik onena. Grace, ez da nire errua izan, trabanena izan da. Itzel, horrela errua beste bati botako diot. Grace, barkatu mesede soineko aberez erreda. Ez dit inoiz barkatuko! Aspertuta nago, ni bezalako morroi gogotxua ezin daiteke ezer egin gabe egon. Ni jostu nona izango nintzateke? Zer esan duzu? Ez errez, jarraitu zeurearekin, zer egingo zenuke ni gabe zorte handia daukazu. Grace! Grace! Badakitexean zaudela, ireki! Zoaz! Mesedez, Grace! Grace! Ara? Zer da hori? Traban? Nire soineko berria da. Ez zaizu iruditzen hau bitxi... xamarra? Hau baino bitxiagoa zen zuek biok erre duzuena. Zer, dotorenago, ez da izugarri galanta naizela diote. Ikaragarria da. Onda mendia! Niri oso polita iruditzen zait. Zer egingo dut orain? Ez daukat gortina gehiago. Eta zer, begira. Ez geldi! Voila! Printzesen soinekoak ez dira maio jalezkoak. Printzesen soinekoak zetazkoak dira beloseskoak. Nik ez dizut eskainei zure kinkia izatea. Zure zer? Zure kinkia. Manikia. Bueno, nik nahikoa lagundu dizut. Orain beste laguntxonen txanda da. Au revoir! Auf Wiedersehen! Tatxan! Zer da hau? Zure soineko berri egiteko jala. Fin, hau txantxa izango da, ez da? Itxaron, nire ideia azaldu behar dizut. Jaun Andreak! Ondoren gaurko ikuskizun nagusia izango dugu. Moda desfile berezia! Graizek eskainita! Bai! Bikaina! Bai! Ez dut alakorik inoiz ikusi. Moda, goi mailara jasoa. Ikusgarria benetan, harrigarria. Moda garbia eta simplea, nire pastela bezalakoa.
Neuri esker, neuri ideia izan da, nik abetzuen soinek hori inoiz egingo. Bestea errez, bazenu ez? Grace, zerbait ekarri dugu zuretzat. Zorionak. Eta niretzat non dago nire saria, sari nagusian neuretzat zen. Traban, nora zoaz, itzuli! Gracen arrakasta soineko liluragarria. Hainbeste alegin soineko berri bat josteko, eta aipamen bat ere ez. Traban, non zaude, ireki? Irten behingo han, Traban. Ez duzu ikusi kartela atean? Ze kartel dio? Dragoidik ez etxe inguruan. Bueno, bihar jarriko dut. Oh, senyori esagutzen dut. Zer ospatzeko izango da? Zeu omentzeko da. Gure lagun harrigarria berezi. Bazter leneka ezina. Baina hala ere zoragarria. Eta moda diseinatzailea. Zer egingo genuke zugabe? Orduan hau niretzat da? Bueno, guk partekatzeko itxaropena geneukan. Zer da modaren munduan esaten dutena? Bellissimo! В нашу редакцию приходит очень много писем с вопросами, бывает ли в стране джингликов снег. А вот не скажем вам. И что бы ни случилось, не открывайте подарки без нас. Jingle Kids. Eguberrietako lapurra. Orduan detektibea konturatu zen ura guztia egin zuena, Eguberrietako lapur maltzurra izan zela. Pantxo, adiskide, egia da hau? Egia den zer. Eguberrietako lapurrarena? Tira, zoa zoera bengoan. Bihar eguberriak hasten dira lan asko izango dugu, eta zuk Mariani lagundu behar diozu pastelak egiten. Bai, pastelak egin behar dira. Baina lapurra agertu eta denak osten baditu. Traban! Bai, ondo dago. Oera! Indarrean behartu nauzu. Eguberrion. Pentsa, ez ustean ager daiteke bazter batetik. Kenduko du norbaitek Traban nire aldamenetik? Grace, Ez. Katalin? Begira da horreken nau bigunduko. Beste hitz bat eguberrietako lapurrari buruz eta banoa hemendik. Bota jozu begiradori Pantxori, ea zer diotxun. Pantxo, adiskidea. Ia ordua da. Bai, zirra eragarria. Erne denok, badirudi. Bai, badator. Bai, handako! Prestatu denok! Lotu ondo kremailerak! Badator, entzun duzu, Bai, entzun dut azkenean! Jingle herria! Onartu pakete hau! Eguberrietako ministroaren izenean! Neurea! Kendu hortik! Utzi bakean badakit zer egin. Aupa? Azkenean! Iazkoa ez altzen hau baino ikusgarriagoa. Ireki dezagun. Ea honela. ¡Elurra! ¡Hola! ¡Eguberri zuaitza! Begira! Bueno, eguberrion lagunak!
Pentsau! Itxaron, Traban, ez dute zer entzun nahi Eguberrietako lapurrari buruz. Nahi duzunez, baina... Ez. Ondo dago, ez dut berriro aipatuko. Baina galdera bat daukat. Zer da zuaitzaren azpian dagoen ura? Eguberrietako ministroaren berrikuntza bat. Eguberrietako espirituaren sintetizagailua. Sintetizagailua benetan gozokiek sintetizatzea nahi dut. Mesedez, gozokirik handiena nahi dut. Traban, itxaron! Otzen neuri lagunak, ea nola ireki behar da, hau? Bueno, eta orain... Honi eragiten bat dio! Ezin naiteke beti geldi egon. Eta guk, zer esan behar dizugu orain? Adibidez, burua uste maitea, ez zigortu zeure burua ez da ezer izan. Guretzat garrantzitsuagoa zara, Eguberri zuaitzi txusi bat baino. Eguberri zuaitzi txusia esan du? Ze Eguberri izango dugu zuaitzik gabe. Herriko Eguberri zuaitz bakarra ondatu duzu. Eguberriak dira eta gu zuaitzik gabe. Zeu zara benetan Eguberrietako lapurra! Ah, bai? Onaino heldu gara beraz osondo! Nora doa? Zer egingo du? Susmorik ere ez dut. Geldi itxaron! Beti berdin, buruko mina baino txarragoa da. Ez genuen gogortxo hartuko? Bai zera, non dago orain? Laguntzen ez behintzat? Susmagarria da. Horren beste denbora desagertzea. Zer da benetan kezkatzen zaituena? Sentipen bitxi bat daukat. Zerbait gaizki dago. Laster da mutuko dira. Ea orain nola moldatzen diren Traban gabe. Eta esango dute, Traban maitea, itzuli mesedez zure, itxaron, non dago orain? Naiz beldur, nago galduta. Eguberrietako lapurra ez da benetakoa. Nor da bilor? Naiz zure beldur. Geldi! Ez urbildu gehiago! Geratu zauden tokian eta egon isilik talde Eguberrietako lapur baltzurra! Zuaitza! Aurtengo Eguberriak ez ditugu inoiz ahaztuko. Ez dakit ospatu ahal izango ditugun dena den. Lagunak, begira zer aurkitu dudan. Eskutitza dela dirudi. Ez dut ezer ulertzen. Baina zer dio? Ikusi zeuk. Zer, katuak jandizu mia? Isilik egoteko agindu didazu. Ba, zirkinik egin. Mamu ergela, utzi txepelkeriak eta lagundu hemendik jaisten. Non zaude? Begiratu gorantz. Txepela. Ordu bete daramat hemen. Izozteko zorian nago, baina ez dator inor jaisten laguntzera. Ez didazu ziria sartuko. Badakit nortzaren. Nor naiz? Eguberrietako lapurra zara. Izaki polita, baina arriskotxua. Nien naiz lapurra, eta ez dute zerrostu. Horretan guztiz oker zaude. Elurretako dama? Zer da elurretako dama? Ez dakit, baina mentxe jartzen du. Ez ireki opariak Eguberrietako ministroak baimendutako elurretako dama bat gabe. Zer? Elurretako dama naiz. Ez horregatik. Zer dela eta inbesteko zalaparta. Zu elurretako dama bazara ni naiz. Balea urdina. Zeri begira zaude, mamu urdin hori. Askatu nazazu. Ez zaitut askatuko. Elurretako dama izateko ikastaroa gainditu nuen. Bikain notarekin. Bai, bikain azpikerian. Nola gertu zara basoan? Ea, erantzun. Leratik jauzi egin dut presakanen bilelako.
Eta orain denbora alferrik galtzen ari gara. Da hau. Egu berrietan opariak ez dira irekitzen ni bertan egon gabe. Guk ireki ditugu opariak izatez neuk ireki dut. Orain bai jarditako. Orain badakizuk zer nahi duzun benetan. Zer? Ea zutik joan egin behar dugu. Kesa aurkeztuko diot egu berrietako ministroari. Ez oporrik ez egu berri zuaitzik, ez da elurrik ere. Egon isilek edo berriketaren aurkako nire arma sekretua atera beharko dut. Orain elurretako damak ere ezin digu lagundu. Eta traban ez dugu inon aurkitzen. Geu konpondu beharko dugu arazoa beraz. Zuaitz berria egingo dugu. Ea lagunok, bizkor zaitezte! Bizkor zaitezte, bai! Eraikiko dut robot zuaitza. Robot zuaitza? Elkarrekin ospatu ditzagun. Egu berriak zuaitz azpian. Eman! Opa! Gogor saiatuz lortuko dugu. Petardoa! Gozokiak! Elurra! Eta opariak! Egu berria, paina, paina! Nik, zu, denok! Denok elkarrekin! Hemen da, gaur dugu, egu berriak, asko daukagun prestatzeko. Hemen da, gaur dugu, egu berriak, guztien artean gozoena. Hemen da, gaur dugu, egu berriak, inork ezin gogoari eutxi. Hemen da, gaur dugu, egu berriak, lagun arteko egun zoragarria. Nire metalezko laguna! Ez egin borrokarik! Zerure errua izan za! Nireak zuaitz itxura zeukan behintzat. Zergatik kondatu duzu? Nirea polita... Nahikoa da, geldi! Ea, etorri denok ikusi zer aurkitu dudan eta gero eman eskerrak egu berriak salbatzeagatik. Eskerrak eman? Bai, traban, mil esker egu berrietako lapurra rapatzeagatik. Traban adoretsua zara. Traban eroia zara. Hori gure lurretako dama da. Zer diozu, lurretako dama? Bai, ala da. Bueno. Zuek onela ospatzen dituzu egu berriak beraz. Osondo, bai, lan bikaina. Zatoz ona, gerturatu, ta gurekin festara batu, alaitasuna lagunekin banatu, geldirik ez zaitez ez geratu. Ireki begiak gaua argitu da, orain elkarrekin gaude egu berriak egin. Orain elkarrekin gaude egu berriak egin. Zeure zatoz ona, gerturatu, ta gurekin festara batu, alaitasuna lagunekin banatu, geldirik ez zaitez ez geratu, geldirik ez geratu. Badakizu egu berriak zer diren? Egu berriak ez dira zuaitza, egu berriak ez dira su artifizialak, eta ez dira opariak ere. Egu berrietako garrantzitsuenak gure lagunak dira! Zatoz ona, gerturatu, ta gurekin festara batu, alaitasuna lagunekin.